Aurten ere, ospatuko dugu Getxotik mundura, mundutik Getxora, 17. edizioa. Getxoko hiritarrek lankidetzara hurbiltzeko eta aldi berean getxotar guztien ahalegin esker txirotutako herrialde horietan aurrera eramandako lanari buruzko informazioa. Han izango duzue guztiok aukera gure gobernuz kanpoko erakundeekin kontaktu zuzena izateko, jakiteko, bai zeuen diruarekin aurrera eramaten ari diren proiektu guztiak, eta baita ere izango duzue aukera bereziki laguntzaren bat eman nahi baduzue bertan izateko. Baita be, izango ditugu pila bat aukera, gure umeak ere modu jokuan eta tailerretan eta oso posik pasatzeko moduan.